Miren zure puntuak hauek dira. Itxasoak goxatzen dizkigu bazterrak. Aretan sartuz gero oin eta izterrak. Neguan erez gira hortako alferrak. Egunero hartzen ditut nik bainu ederrak. Iranek hartzen ditu turista ugari. Gure kosta aldean hori da nabari. Sosak xautuz doaz ari eta ari, baina ez zaizkio gelditzen gure herriari. Zure hitza gehienez 5 puntuko bertsua kantatzeko. Txartela. Txartela. Europaldean egin dituzte, aski, esi eta sarraski. Alde batean hain ongi gira, beste aldean hain gaizki. Noiz erran behar diogu beraz, injustizi honi aski. Europarako txartela dugu, hainbesteren amets naski. Batzuentzako hain merke dena, besteentzat hain garesti.